emango du aipatutako ekintza horien artean, Biosfera Erreserba horretan Guggenheim Museoaren beste egoitza bat egiteko proiektua dago. Espainiako Gobernuko Ministroen Kontseiluak eta Bizkaiko Foru Aldundiko Gobernu Kontseiluak atzo onartu zuten dirusail hori emateko hitzarmena. Datorren legealdian Bizkaiko Foru Aldundiak izango den eginkizun nagusietako bat izango da Urdaibaiko Guggenheim Museoari bultzada ematea. Orain Eusko Jaurlaritzak zinikartzen egingo duen argitzea falta, bai Bizkaiko Foru Aldundiak, baita Espainiako Gobernuak 40 milioi euro bideratu dituzten honetan, eta aintzatatu izan behar dugu proiektuak orotara 130 milioi euroko aurrekontua duela. Eta Gipuzkoan Zubietako erraustegian sute bat izan zen. Atzo Gipuzkoak hondakinen kontsorzioak jakinarazi zuenez, mankomunitatearen batek material sukoia bota zuen hondakin handien hobian eta su hartu zuenan. Udane Arbeo. Donostiako Zubieta erraustegian sute bat izan da astearte honetan, antza goizeko 8ak aldera piztu zen, baina ez zen alarmari zabaldu ingurua. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioaren arabera, tamaina handiko hondakinak birrintzen diren zuloan piztu zen sutea, mankomunitate batetik material sukoia deskargatu delako. Sutea txikia izan da eta bi ordutarako jada itzalita zuten, kanpoko laguntzari behar izan gabe, eta partzuergoa gaineratu du, ez zela kalterik izan. Gurasos plataformak ordea adierazi du, ez dela erraustegia piztzen den lehenengo sutea, gutxinez laugarrena izan dela, eta ezin dela esan kalterik ez dela izan, ke oso indartsua zabaldu baitzen inguruan, eta kea bera baita kaltegarriena. Eta lan arloan, 3 urteren ostean, lan hitzarmena berritu dute gaudeko langileek. Hala, aniztasun funtzionala duten pertsonak zaintzen dituzten 150 beharginek euren lan baldintzak hobetu dituzte. Eta LAB sindikatuak, prentza ohar bidez adierazi duenez, akordioa langileek egindako mobilizazio lanuzte eta greba egunen emaitza da. Eta kultura arloan, Lokarnoko nazioarteko zinema jaialdian estreinatuko da Negu Hurbilak filma. Negu kolektiboaren fikziozko lehen film luzea da, abuztuaren 9an estreinatuko dute. Viva Locarno, Locarno sempre. Buonasera, Piazza Grande. Da 75 anni il Locarno Film Festival illumina di cinema le estati di Locarno. The biggest screen I've ever seen. Ma vi so zerbait? Itxarun beharko duzu. Itxarun noiz arte. Ongietorriak arratzaldean gaur albistegira. Gaur, Ados Pilotak finala handia jokatuko du Labriten Iruñean, Sanferminetako bezperan, eta bertan dago Leire Martinez lankidea. Kaixo, Leire? Arratsaldeon. Bueno, norekin zaude, konta iguzu. Bueno, pues hemen ondoan dut Gerai Agirre, bera, Gera Barkatu, Gera Agirre, bera orain final handian arituko da, ligaxkan bi partiduak irabazita gero, gure Labrit maitean, gure bonbonera goxoan, bueno, nerriozturik zabe Gera. Bai beti ez, nerbio puntual deuki behar da, tentsioan abaritzen da, azkenen egun onbie da, denak gorriz markatuta deukitzen du agenda ma San Fermin torneoa, eta bueno, pozik ez, gaur partidu jokatzeko aukera eukitzagatik. Bueno, gainera oso berezia izaten da beti San Ferminetako torneoa, ez? Iruindarrako, Iruindarrendako, Nafarroandako oso
zera torneo kutxuna izaten da, ezakizuk ere alabizi duzun, bai, alaxe da, ez, azkenen mono, Nafarra izan da guainik eta gehiago, bihar ja San Ferminek hasten die, gaurria bezpera, pixkat nabaritzen da ja giroa, eta beti ba, oso berez izaten da Labriten jokatzea, eta San Fermin nola bezpera baten gehiago, ez. Labridetik da goxoa, eta normalki bero handia egiten du, ezakizuri bero horrek eragiten dizun partiduetan, bai, eragiten du, ez, gaina, bueno, aspalde utxu gaur olako beroak inokatzean, abritzen da gaur bero ondia daula, eta, bueno, guk kantxean hasten garen abrituko du, ez, nahi baino gehiago. Bueno, ezakit gaurko partiduan zuen punto fuertea zeintzuk izanen diren, zu aurrean aritzen zara, ezakit zure bikotearekin dituzun hor punto fuerteak? Bai, bueno, nik uste lan gorrak dauzkeula, ez? Bikote sendo osatzen duain noaketanek, txapelketa bikaina indue, baina, bueno, guke gure maile ematen malin badu nik uste aukerak eukiko ditula, eta, bueno, horra aurren gehien asmatzen duenak asko eukiko doira hazi, ez? Ezakitze pilota aukeratu duzuen gaurko finalan dirako? Bueno, nahiko antzeko pilotak izaten die, gero, bueno, Labriz pilotalekoa gainean nahiko pilotaleku noblea da. Aitzakirik ez daungo ez frontoi ez pilotai dagokionez, así que, bueno, dena ematea eta ea zeateatzen da. Ederki, jena mi esker, ba, ezakit gero partidu ondoren nola espero dituzun San Ferminak, azken galdera hori jakin nahi dut. Bueno, gaur egia da, ba, bueno, gero afaritxo bat ditzen dula denak elkarrekin, eta hor pixkat ospatuko dut, eta, bueno, guk lentxio hasiko ga ospatzen San Fermine. Ederki, ba, esker mila unit, joan da dira superongi partidua, eta zorterik onena. Bale, eskerrik asko. Bueno, Miriam, pues hauxe da, momentu nal, labriten dugun giro goxoa, eta noski profesionala, ba, pixko turduri partidua intzi, baino deno disfrutatzera heldu gara San Ferminetako torneo honetan. Ikusten dugu Leire giro itzela dagoela, eta gogoratu behar dugu baita ere gaueko 8:00 hemen 11 telebistan emitituko dugula partida handia, final handia. Mila esker Leire konexioengatik, gero arte. Izan ongi, aio. Eta aurrera jarraituko dugu, izan ere bertatik aurkeztu dute tokiko elikagaiak eta baztertutako pertsonen laneratzea uztartuko dituen enpresa da. Etxei eta enpresei janaria banatzeko, elikagaiak eraldatzeko eta sukaldeak eta jantokiak kudeatzeko zerbitzuak eskainiko dituena. Baditu egitasmo desberdinak martxan jarriak, lurrak erostetik, gazte informazio ematetik eta konsumora arte, baina tartean faltazan zati garrantzitsu bat gaurtik aurrea bertatik beteko duna, ez? Soberakinak edo produkzioan egon daitezkeen produktu horiek nola transformatu kontsumoa errazagoa izan dadin, ez? Bertatik, enpresaren inguruan hitz egiteko, Andoni Zulaika daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo, Andoni? Kaixo, txaldean. Esan dugu dagoeneko ez, bertatik sortu duzuela eta bertako elikagaiak eta pertsona zaurgarrien laneratzea uztartzen ditu. Zein da zehazki helburua? Bueno, azkenan, bertatik laneratzen enpresan helburu nagusiak dira bi, ez? Esan aldugu, datorrela erantzutera bi behar sozial nagusiri. Alde batetik, egongo litzateke lehenengoko sektorean sustapenean behar hori, hau da, ba, nekazari eta abeltzaintzan gaur egun hemen egunerokotasunan lanean diarduten profesionalentzako sostengu izatea, sortu berri dugun enpresa hau. Eta bestetik, ba, gizarte bazterketa egoera arriskuan edo bueno, egoeran dauden pertsonen inklusio sozio-laborala sustatzea izango du helburu. Gaur egun zoritxarrez, oraindik Gipuzkoan hainbat eta hainbat pertsona daude, ba, enplegu batera ezin dutenak golpean jauz egin, eta laneratzen presaren bitartez, edo bertatik laneratzen presaren bitartez, nahi dugu eskaini egitura sozial bat edo tresna bat, ba, pertsona hauen gizarteratzea eta laneratzea sustatzeko.
Hernanin egin zenuten aurkezpena duela aste bat edo, hiru zerbitzu ere eskainiko dituzue, zeintzuk dira hoiek? Bai, begira, eskaineko dugu hiru zerbitzu nagusi, lehena da bertako taper deitu diogun zerbitzu bat, hau izango litzateke, bueno, office batean, egunerokotasunean, bazkaltzen duten edo dugun langile ontzat, hau da, ofizinan lan egin, eta egunero gure eta programatzen dugun etxetik, ba, izango litzateke zerbitzu bat azken finean, egunero, ez, eramango gendukena taperra pertsonaek edo langileek eskatzen dutena arabera, pues egunean eramango genduke lantokietara, pues aurreko astetik eskatu den menu bat, ez? Orduan logika izango litzateke urrengoa. Lehenengoko astean zuk urrengoko asterako menu aukeratzen duzu, nego duzu lehenengoko platera, lehenengoko bigarrena, lehenengoko bigarrena eta postrea, azkenan hor malgutasunez jokatuko dugu eta nahi duzun egunetan. Eta urrengoko astean, pues, ja, banatzaile bat joango da, izango dela gainera pertsona bat, ba, inserzio lan postu batean, edo inserzio prozesu batean dagoen pertsona bat izango da, egunero taper hori edo menu hori, ba, zure lantokira eramango dizuna, ez? Eta ara horretara lortuko duguna da, pertsona hauek, ba, denbora aurreztea, osasuntxogo elikatzea, eta gainera errentagarritasun bikoitz bat, ez? Bai, lehenengo sektorean sustapenean, ekarpena egitea eta baita gizarte bazterketa gorando den pertsonen entzako enplegu inklusioa sortzen ere laguntza, ez? Hau izango litzateke lehenengoko zerbitzua, bigarren zerbitzua da hildo beretik, ba, ja enpresa hundientzako, ja sukalde bat, edo kantina bat eta jantoki bat daukaten enpresentzako eskainiko dugu zerbitzu integral bat, ez? Eskenan menuen diseinutik hasita sukaldatzera eta banatzera, hau normalean enpresa industrialei lotutako zerbitzu bat izango da, edo komedore publikoei, eta azkenan zerbitzu integral eskainiko dugu. Eta hemen beti garrantzitsua da guretzat markatzea bai, zerbitzu hau beti saiatuko garelako in situ sukaldatzen, ez? Gu sinesten dugu bertan sukaldatu behar dela eta bertatik garatu behar dela zerbitzua. Eta hirugarren zerbitzua da elikagaien transformazio zerbitzua edo transformación de alimentos delakoa. Eta hau da, ekoizlei, oza, lehenoko sektoreko ekoizlei zuzentako zerbitzu bat gehiago, ez? Eta azaltzen dut, adibide simplekin uste dut hobeto ulortiko dela. Hau da, Hernaniko esnea ekoizpena daukan pertsona batek, hau da esne bila dauzkan ekoizle batek, aukera dauka gure zentrora etorri, oza, gure transformazio zentrora bertaratu, eta eskatza guri, pues begira, 1 litro hauekin edo zuek jogurrak egitea edo gatzatu egitea edo ezakit, bai, ba, lakteoekin lotutako bestelako produktuak, eta guk ekoizleari bueltan emango genizkioke produktu transformatu hauek, ez? Azkenan da esnetik jogur bat sortzen dugu eta jogur hori gero ekoizleak berak saldu aldu edo guk gure menuetan sartu aldu. Beste adibide bat izan alda, ez dakit, tomate ekoizpena edo kalabaza ekoizpena handia dagoenean eta soberak inagoten denean temporadako, oza, bueno, urteko denbora jakinetan, pues adibidez, ba, enbotatuak edo dagontziratutako saltsak egiteko aukera edo pureak egiteko aukera, era horretara, ba, ekoizleen ekoizpen horri bide emanez, balioeren txandiagoko produktu bilakatuz, eta, bueno, alik eta, bueno, rentagarratasun gehien ateraz, ba, bertako produktuari, ez, edo bertako lehen gaiari. Pertsona zaugarriei buruz hitz egin dugu, eta baita ere haien laneratzeari buruz, zein da haien egoera, zergatik da garrantzitsua haiek gizarteratzea? Bueno, azkenan gizarte kohesionatu bat nahi badugu eta benetan justizia sozialean oinarrituko dena, ba, zailtasun gehien dauzkaten pertsona hauei bebai edo arrazoi ezberdinen gaitik, ba, gizarte bazterketa egoeran aurkitzen diren pertsona hauei denok izan garela gaur edo bihar. Gizarte moduan uste dut ardura bat daukagula pertsona hauei baita gizarteratze eta laneratze edo inklusio prozesuak albidetzeko eta hor denok daukagu gure ardura. Eta azkenan bertatikek eskainiko ditu ibilbide batzuk. Azkenan izango da, nola baita zata erren, enpresa transitorio bat enplegu ordinariora, ez? Azkenan bertatiken sartuko dien pertsonak beti izango die udal gizarte zerbitzutatik edo diputaziotik edo lanbidetik bideratutako pertsonak. Eta gutxienez egongo die laneratzen enpresan bertatiken 6 hilabete eta gehienez
hiru urte, ez? Hiru urte hauetan bilakatuko die profesionalak, sektoreko profesionalak, eta idea da hiru urte horien bukaeran pertsona hauek nolabait lan merkatu ordinarioan lana bilatu alizatea, ez? Eta guk eskainiko dugu akompainamendu guzti hau hiru urte hauetan, ez dugu soilik formatuko lanpostuan, sino que lanpostutik aratago be sukaldaritzako edo ez ostalaritzako profesional bilakatzeko formazio osagarriak emango dizkiegu. Horretarako gure ekipo osatzen duten bi lankide, Luis Irizar eskolan 17 urtez, 17, 18 urtez irakasle egondako pertsonak dira, hau da oso profesional rekonozituak sukaldaritzan esparruan, eta hauek izango dira profesionalak gazte eta ez gaztei, baina bai gizarte bazterketa eta balando den pertsonei hiru urte hauetan akompainatuko dienak, ez? Eta uste dugu hori dela gure lana, ez? Ez soilik ikuspegi asistentzial batetik lan egin, sino que pertsona hauei ofizio bat irakatsi, ofizio hori gainera ongi egiten irakatsi, eta lan merkatuan gero integratzeko baldintza egoki batzuk eskaini, ez? Aukera bat denok behar dugun azken baten, egoera zail batetik irtetzeko. Eman duzue jada lehenengo pausu hori, bertatik sortu duzue, zeintzuk izango dira etorkizun hurbil batean izango dituzuen erronkak? Bueno, orain aurrez aurre daukagun erronka da proiektua bera abian jartzea. Egia da ekainean egin gendula aurkezpen ofiziala. Eta orain gaude, pues azkenengo egokitzapen txikiak eta egiten, baina gure asmoa da irailetik aurrera hiru zerbitzuak maila operatiboan eskaintzen hastea, eta alik eta enpresa, norbanako eta jantoki gehienetara iristea. Eta gure erronka hasieratik aipatu duguna da, edo gure hipotesia da hurrengoa. Azkenan ulertzen dugu, guk beti egingo dugu bertako produktuan aldeko apostua, eta guk sukaldatzen dugun plater oro bertako elikagaietan oinarrituak egongo die. Ordan gure hipotesia da hurrengoa, ez? Guk ulertzen dugu geroz eta kontsumo arduratsu gehiago, eta horretarako eskaintzen dugu zerbitzuen abaniko guzti hau. Geroz eta kontsumo arduratsu gehiago elikagaiena, geroz eta transformazio gehiago, geroz eta ekoizpen gehiago, eta geroz eta enplegu inklusibo gehiago, ez? Azkenan, da gurpil bat elikatzen badugu eta mugitzen badugu, uste dugu efektua multiplikatzen dela, eta sektore guztiontan edo baliokate guztiontan, hau da, ekoizpenetik hasita kontsumora arte sortzen den enplegu aukera guztiak gainera, egiten badugu enplegu inklusiboan klabetan, uste dugu errentagarritasuna ez dela bikoitza, sino que hirukoitza. Eta gure enpresako menu edo taper bat jaten duen pertsona oro dagoela ekarpen egiten bazkari bat kontratatzetik edo ordaintzetik haratago, ez? Eta gure erronka hortik doa, alik eta otordu etxe eta enpresa gehienetara iristea, gure impactu soziala alik eta handiena izateko, ez? Hortxe, Andoni, zuen enpresaren nondik norakoak, mila esker guzti hori asaltzeagatik, eta gertutik jarraituko dugu egiten duzuena. Mila esker gurekin egoteagatik. Zue, mila esker eskaintako dukera gaitik. Onda izan. Eta euskararekin jarraiki, Euskara Aventura espedizioa Maulen hasi zen larun batean, eta 145 gaztek hartu dute parte. Yeah!
Euskara Aventurari buruz hitz egiteko Ander Egiluz daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo. Apa, arratsaldeon. Larun batean hasi zen espedizioa eta laugarren edizioa daukagu aurtengoa. Nolako hasiera izan du? Baraiko ondo, laugarren edizio osoa hori da, bosgarren edizioa da berez, baina pandemia auki gendun tarteko eta urte betean egin gendun urte bat laburxeagoa. Baina, bueno, ondo doa, orain Donibane garazin gagoz, eta gustora, benetan. Zergatik eta nola sortu zenuten ekimena? Bueno, lagun arteko kontu batetik urten zan, bazken batean ikusita euskeraren ezagutzak gora egiten ebala, baina erabilerak ez eta leku batzuetan bera egiten ebala, ba, lagun batzuk batu ziren 2015-eko Boiziko jaialdia nahi da joan Estatu Batuetan, eta aurretik gazteak ziranean rutak etzal zelako hori eginda eukien, eta hasi ziren berbetan zelako sareak sortzen diran, lagunenak eta Euskal Herrian horrelako zehozer egitea, gazte, sare, berri eta indartxu bat euskararen inguruan, gauza ona izan zitekela, eta hori buruan hasi ziren antolaten, eta bost urte dara gauz hemen. Euskararen erabilera sustatzeko orduan egin zenuten ekimena, baina zeintzuk dira zehazki helburuak? Bueno, euskara sustatzea bera, euskara sustatzea, euskaraz bizitzeko aukera emotea bada helburu nagusienetariko bat, baina gero badagoz balore batzuk ere bai, guretzako garrantzitsuak diranak, ekologia bera, bizitza estilo osasuntsu bat, kultura ondarea, ezagutzera emotea, gure artean behintzat, eta ondare naturala ebera, historikoa, parekidetasuna, bazken batean, bizitzeko modu bat ere sustatu nahi dugu, eta gazteen artean, hori indartzeko modua proposago, horrelako hilabete bat pasatzea, uste dugu badala modu ona. Maulen hasi zenuten esan bezala larun batean espedizioa eta Getxon amaituko duzu, ez dakit nolakoa izan da antolakuntza guztia? Bueno, badago lan handia, hogeita hamaika egun asko dira, baina oso labur geratzen dira konparatuta antolakuntza egunekaz. Urtean zehar badagoz bi koordinatzaile, Ane eta Irune, ibili direla urte hauetan lan handi egiten. Eta azken batean, prestatu behar da 145 persona joateko 32 herrietatik pasaten gara, 32 herrietan lotzen gara, lotan ere bai, eta segurtasun kontuak, jatekoak, edukiak ere bai, bizitak daukaguzanak, badago lan handiatzetik, eta apurka, eta ekinez, besterik ez dago. Eta gazteek nola pasatzen dute egun guzti horietan? Egunak normalean izaten dira goiz partean egiten dugu etapatxu bat. 15-20 kilometro ingurukoa, egunaren arabera. Eta 8 inguru urteten gara. Eta eguerdirako egoten dira gazte guztiak biltzeko puntuan, bazkaltzen dugu. Eta arratsaldetan eukiten dugu edukiak. Badala bizita gidatu bat non baitera, edo historialari bat datorlat zerbait kontatzegu, edo kirolari bat, musikari bat, kulturako persona bat, edo inguruko elkarte batean dagoen persona bat, eta saltzen dozku, zonaldeko gauzai buruzko konturen bat, edo gauza batzuk igual globalagoak dira, ekologiaren ingurukoak, eta zelan lortu daiteken zarama gitxiago sortzea, edo azken batean hori, lekuan lekuko lotura bat bilatzen dugu, eta hor sartzen saiatzen gara, herriko jendeak eta bertako kirolariek edo daukatena zabaltu. Eta amaitzeko, zein izango da hurrengo egunetako plana, kontatu pizkatxo bat? Bai, gaur heldu gara Larzabaletik Donibane garazira, zen Nafarroan gagoz, eta bihar izango da atxeden eguna. Lehenengo atxeden eguna ez gara la mogiduko, ez dugu eta parik egingo, eta bertan egongo egun osoa, eta urrengo gau bera, beraz bi gau egingo gauz hemen, eta urrengo egunean joango gara Iruña arantza, Irun berrira joango gara, eta gero Iruña heldu, Uztaiaren 7an helduko gara, Sarfenminetara, ez da lehen eguna, baina hortik pasauko gara,
Eta gero ja joango gara Nafarrotik eta Arabarantza. Eta ez dut gogoratzen egun bakoitzeko helmuga, baina hortiko, norabide hori da. Ander, ba, mila esker Euskara Aventuraren nondik norakoak asaltzeagatik, ondo pasa San Ferminetan ere, eta urrengora arte hitz egingo dugu. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko. Eta gure eskuk Zuberoara zabaldu du erabakitzeko eskubidearen aldarrikapena. Turreko bosgarren etapak Zuberoa zeharkatu du asteazken honetan. Hori dela eta lehendabiziko hiru etapetako dinamikarekin jarraituz, Ikurriña eta Nafar bandera erraldoi bat kokatu dituzte Zuberoako larretan. Arrotasunez, ze herri batek burujabetza prozesua egin dezan, aurrena eta behin herri sentitu behar da. Eta nik uste, hiru egun hauetan, errelatua irabazi dugula. Eta errelatuak diona da, aurreneko hiru etapak euskal lurraldeetan eman dirala. Egunotan, Frantziako turraren pasaeran, milaka lagun ari dira Ikurriña astintzen Euskal Herriko kale eta errepideetan. Milaka lagun horietako bakoitzak dudarik gabe esanen jakin bat, zehaztasun bat, nabardura bat eman eta erantzi dio Ikurriñari. Baina aldi berean, uka ezina da badagoela nor izateko bokazio bat keinu horietako bakoitzean. Eta horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gogoratu, gaueko 8:00 zuzenean 11 telebistan Labriteko finala. Betako dugula, pilotaren finala. Momentuz, hemen amaitu behar dugu gure albistegia. Eta gaurkoan, ze amaitzen kea bestiarekin agurtuko zaituztegu. Besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian dituzuela eskuragarri. Gero arte. Something.